hirugarren taldeak gara. Tonirekin, Markel Romero, Ainhoa Peña eta nine Maitane Kantera gara. Eta Eroski Kontsumerko aldizkari bat aurkitu ginen eta begiratu hasi ginen eta berri bat aurkitu genuen. Eta gure berria Ireki Platerera eta vegetala kontserban deitzen da. Lehenengoz ni hasiko naiz, gero Toni, gero ni, gero Markel, gero Ainhoa eta gero ni amaiera esateko. Ireki eta Platerera vegetala kontserban. Beti bezala, gure amak erosketak egiten dituzte eta gauzak erosten dituzte. Eta gero gauza batzuk hozkailuan gordetzen dituzte eta gauza batzuk hozkailuan ipintzen baduzu egon behar dira hobeto beste gauzak baino. Ireki eta Platera, vegetala kontserban. Erabilgarriak dira erraz gorde daitezke. Gerta daiteke janaria erretzea eta janaria horrek ez balio izatea. Halakoetan vegetala kontserban oso erabilgarriak izan daitezke. Komeni da etxean boto batzuk izatea. Berduak, espalorak eta abar. Garbitu, egosi eta prestatu. Lehenengoz, adibidez, oilaskoa prestatzen baduzu, lehenengoz garbitu behar duzu oilaskoa, ze igual dago ustelduta edo? Bai. Eta ularekin bustitzen duzu oilaskoa eta gero pozten duzu eta gero prestatzen duzu. Eta gero egosten duzu eta perejilarekin toke bat ematen duzu bere oilaskoaren alboan. Kontuz gatzarekin eta azukrearekin. 100 gramolekak 4 miligramo daukate, baina kontserban etortzen dutenean 300 miligramo daukate, eta hori gertatzen da gatza asko botatzen dutelako, eta hori osasunerako ez da ona. Horregatik, gatza edo azukre asko botatzea janarietara ez da rekomendatuta. Baina bakarrik ez da gertatzen berdurekin, ere gertatzen da frutekin. Adibidez, laranja asko zukuan, azukrea botatzen, eta hori ez da ona osasunerako. Eta ere gertatzen da tomatearekin, azenarioa, kalabaza edo tikula eta beste berdurekin. Ireki eta daztatzeko errezetak. Aukeratu onena berdurak eta fruitua freskuak. Osasunerako ona eta. Duela ere osasungarria prestatzen eta bi errazioi berdura jatea komendatzen dute. Eta hau izan da gure berria. Espero dugu gure berria
gustokoa izatea. Agur!